hartu dituez, euren beharrak, julenek eta eneritzek, irrintzitek guzti. Eta bosgarren bikoteari emango dutzegu paso hoin, prest dekoguz, Jone Uria Ibarluzia, Eibardik, eta Iñaki Etxeide Aldamoto Sarozdik. Aurrera. Hacha, ¿de dónde no hay? Alza, Drgisha! Apa! Apa, Jone! Kantatuko genuke, gauzka ziren izenean, oiexe datoz burura, euskaraz hitz egitean, probintziraz euskalki, dauzkagu gure lurrean, rikiti hau sortu dugu, guzti hoien omenean. Apa, altxa! Lurralde bat hizkuntza bat, munduan dagoen txarrena, gure ustez dela dugu, guztietan ederrena, arriskuan dagoela, eta hori da txarrena, gure erruaz galtzea, izango litzake pena. Altxa! Ecco, Jone! Apa! Inposak eta ezarriz, gure hizkuntzan gainetik, ez dute ezer entzun nahi, izan ezik erderari, aurrera ateratzeko, izango da baerarik, orain ere erten leike, den erten bazan bizirik. Apa! Altxa! Aide! Ai, ama! Erra! Hauza urtez urte, aurrera kaloan sota, ta aurrera goeltzea, ez dezagula oztopa, hitz
zaiozu erronka.